Bueno, atzaldeon danoi, ongi etorri, herritarrak eta kazetariak. Hasiko gara gaurko martxoak 12ko osoko bilkurarekin, lehenengo puntua, 2026ko otsailaren 10ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, hitzarmen administratiboa sinatzea, onartzea. Garaia Parke Teknologikoa AS-Kopen, Gizabidea Fundazioaren eta Arrasateko Udalaren artekoa. Arrasateko Udalak Iturripeko kiroldegia berritzeko izapideak abiarazita dauzka. Iturripeko orubearen titularra Gizabidea Fundazioa da. Garaiako ESLD bat partzelaren jabetza Arrasateko Udalarena da. Garaia Parke Teknologikoa kooperatibak ESLD bat partzelan dagoen eraikin modularraren gaineko emakida administratiboa dauka. Arrasateko Udalak, Gizabidea Fundazioak eta Garaia Parke Teknologikoak asmoa dute udal jabetzako ESLD bat partzela eta Iturripeko orubea trukatzeko eta ESLD bat partzelan dagoen eraikin modularraren gainean azalera eskubidea eratzea. Hiru aldeak elkartu dira eta akordio bat erdietsi dute. Etorkizunean dituzten proiektu eta helburuak gauzatzeko partzelen trukaketa egitea egoki ikusi dute. Erabaki honen oinarri den hitzarmenaren xedea da, Aporen AE13 garaia eremuko ESLD bat hiri finkan dagoen bat eraikin modularra, Iturripeko partzelarekin trukatzeko jarraitu beharreko prozedura arautzea. Kontuan edukita, eraikin horren gainean, Garaia Parke Teknologikoa kooperatibak jabari publikoko emakida daukala. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako erabaki hartzea proposatzen du. Bat, onartzea hitzarmen administratiboa sinatzea. Bi, alkate udalburuari edo haren legezko ordezkoari ahalmena ematea hitzarmena sinatzeko. Interbentziorik? Garazi Etxeberria. Atzalde ondan hoi. Azaltzen saiatuko naz zertan datzan hitzarmen hau eta zerban planteatzen dana. Jakin badakizue, hurrengo puntuari lotuta dagoen puntu bat hau, Iturripeko eremua momentu honetan ez dela publikoa, ez dela udal jabetzakoa, Gizabide Fundazioaren jabetzako lursailoa da. 2009an sinatutako lagapen baten baitan, 2029 arte, hau da 40 urtez, lagapen hori dauka bere gain edo bere alde Arrasateko Udalak. Arrasateko Udalak, momentu honetan gobernu talde honek, gai honi heldu zenien, aurreko agintaldietan ez bezala, ulertu hauen, eta araudiakola jasotzen dagoelako be, ulertu hauen partzela udal jabetzako izan behar da, hau da. Partzela hortan, ejekutatzera goia zen, inbertsioa ikusita nolakoa zen, eta proiektua nolakotasun eta kostuak kontuan eukita, jabetza publikora pasatzeko beharra garbia zen. Hori holan, eta zaila eskuratu alizateko hainbat aukera aztertu ondoren, planteu zan izen zen, gaur egun udalan jabetzakoa da, baina Garaia Parke Teknologikoa AS-Kopek emakidan daukan sail eta eraikinaren artean eta Iturripeko lursaila artean permuta bat, trukaketa bat egiteko aukera bideratzea. Arrasateko Udalak garaiaren alde emakida bat emanda daukan 2082 urtera arte, eta izango litzake bi horrein arteko permuta bat baliatzea. Esan dute moran dakarguna hitzarmen bada, ez da azken erabaki bat, ez da permuta bera, ze permuta hau egiteko prozesua oso komplexua da juridikoki, hainbat espediente eta hainbat izapidetza martxan jarri behar dielako, ez da. Eta kasu honetan udala, Gizabidea eta Garaiaren artean desenteko elkarrizketak eta desenteko informazio eta klausula trukaketak egin behar izan die, azken baten hitzarmen honetan jasotzen den prozeduran deskribapenak
gure dutzea ematea hiru aldei segurtasun juridikoa. Gure dana da, segurtasun juridikoa bermatzea, prozedura hortan azken trukaketa hortan martxan jarri beharreko hitzarmen espediente guztiak eta izapide guztiak aurrera eramateko. Udalaren kasuan adibidez, hitzarmena beteko ez balitz, gizabideak udalari zuzenean partzela saltzeko, jada hitzarmeneko eranskin baten jasota dagoen prezioan, ingolitzake salmenta zuzena. Ordan, hitzarmenean bertan jasotzen da moduan, hiru aldek etorkizunean dituzten proiektu eta helburuak gauzatzeko partzelen trukaketa egitea egoki ikusi da. Esan bezala, bi partzelan arteko trukaketa hori. Eta hau onartu ostean, prozedurak martxan jarrita, espediente honek abiatu, eta prozedurak amaitzen dienien, udalanera izango litzake Iturripeko proiektua geratu behar duen sailaren jabetza batetik, gizabiderana garaiako partzela bestetik, eta garaiak jarraituko luke emakida beharrean azalera eskubide baten titular gisa, gaur egun dauzkan baldintza eta epe berdinetan, gaur egun garatzen dabilen jarduera garatzen. Ordan, esan moduan ona dakarguna da hitzarmen bat, barne biltzen dituena, hemendik aurrera eman beharreko pausuak. Azterketa egin da eta epe labur baten pausu horrek amaitutzat ematea da aurreikuspena. Hitzarmenan xehetasunak azaldu die batzordean, ordan hemen sartuko egizadarlako juridikoki konplexu xamarra dela hitzarmen hau berau. Baina bai gure nuke eskarrak ematea bai gizabideari eta garaiari aurkeztu horien edo azaldu da bien prestutasunagatik hitzarmena hau sinatzeko orduan. Euragia otsailean zehar euren erabaki organoetan onartu dituzte, onartu da bi hitzarmena eta onartu da prozedura. Eta guk hemen onartuta sinatzeko eta martxan jartzeko moduan egongo ginekeia espediente honek eta epelabur baten jabetzan eskuratzea. Pixkat hori azaltzea gurena. Ander Garai? Bai, itzalde ondanoi. Hitzarmen administrazioa sinatzia da gaur hemen boskatuko dana, aspalditik datorren kontu bat, Garazik esplikau dau prozesu guztia. Arrasateko udalak Gizabidea Fundazioak intrukaketa bat itxeko, gero Iturripeko terrenuak udalaren jabetzara pasatzeko, eta Garaia Parke Teknologiko udalaren jabetzako eraikinaren truke, ez? Eta ados gaz eta alde boskatuko dugu, Iturripe berrizteko proiektua itxeko pausu bat dalako, eta beti esan dugun moduan gu ados gaz horrekin. Baina nabardura batzuk nahi ditut mai gaineratu hitzarmen honen gainean, ez? Esan da, baina mai gaineratu nahi dut, gaur ez dela permuta onartzen, gaur onartzen dela trukatzeko jarraitzu beharreko prozedura. Eta bigarren nabardura moduan, eta honek pixkat bai arduratzen gaitzu, Arrasateko udala kalte ordainak izateko arrisku bat hartzen dauela, eta horregatik soberakinetik diru kantidade bat konsignau beharko dau, etorkizunean kalte horiek ordaindu beharko balira, ez? Partida bat eukitzeko. Eta horrek esan nahi dau soberakinetik diru kantidade bat, aurre ikusita, etzaguena, desde luego, aurre kontuan landu zanean, ero guri behintzat ez jakun informazio hori bideratu, diru kantitatea soberakinetik gutxitu ingo da, ez? Eta, esan duten moduan, negoziaketetan eta aurrekontua aurkeztu zanean alderdi guztiei, 2026ko aurrekontu alde batetik, eta soberakina nola banatuko zan beste alde batetik. Eta horra agertzen ziren Gorostizako igo gailuetarako 2 milioi euro, Udalagoikoa urbanizaziorako 1.200.000 euro, Ursarearen bypasserako beste 2 milioi terdi, Gizarte zerbitzuetako bulego handitzeko 465.000 euro, eta Santa Marinako auzoliburutegirako 400.000 euro, hau aurre ikusten zan, behin soberakina egonda bideratuko zala 6.565.000 euro, eta beste 9 milioi euro, 2025etik zuzenian txertatuko ziela, 2026ko aurrekontura hemen ez da agertzen gaur onartu eta gero, eta fiskalizazio txostenian agertzen den moduan gero soberakinetik partida hori doitu beharko danez, arduratzen duzku bereziki proiektu hauetariko bat ez ote dan arriskuan egongo.
Eta, esan duten moduan, alde bozkatuko dugu, proiektua aurrera eramateko beharrezkoa dalako, baina ardura puntu hau be mai gainean jarri nahi dugu. Eskerrik asko. Garazi Etxeberria. Azaltzea pixkate ardura hori baretze aldera. Esan moruan, hitzarmen honek segurtasun juridikoa bermatzea gure dutza alde guzti eta horregatik sartu die hainbat klausula batan eta bestian alde. Soberakinetik gelditzen da edo gordetzen da kantitate bat, hola gorde behar dalako, baina eta batez behi ikusita osoko bilkura honen erabateko adostasuna permutarekiko aurreko klausuletan jasotzen da bere kasuan espalitzi ertengo permuta hau edo espalitze bere bidera eramango barriro gizabidean, garaian aldeko emakida bat ezarriko litzakela. Atzera iteko prozeduran aukera planteatzen da. Ordan, ez dut aurre ikusten, badakit adibino lanak ezin dien, baina aurreko pauso hortan geldituko litzake bere kasuan gaizki irtengo balitz ez dutela uste. Espero, danon adostasuna daukagolako bai garaia, bai gizabidea, eta bai osoko bilkura ontako bozka guztiak ikusten dutenez, hau horrela eramateko. PSeren faltan, onjo ez duzkuna zer esan parkatu aritz. Dana dala, esan bezala epe motzean garatuko dan zera bada, hitzarmena da, eta behin hitzarmena bere burura helduta, hau da permuta eginda, klausula hori ez litzake indarrean sartuko eta liberatuko litzake kantidade hori. Epe motzean bideratuta, erabilgarri egongo dan diru bat. Bai. Bani bai gureko neuke esatia onartu aurretik. Beraien boska ikusitza ez dakitzen izango da, baina aldakoa baldin bada hau batez, operazio juridiko oso importantia izan dela, ustot, olako zailtasun juridiko eukiduen operazio gutxitarikoa udal honetan, eskerrak eman nahi dotziet parte hartu dauienei, batez begarazi zuri, eta langilei, ez da operazio erreza, baina bai da oso aberasgarria hiru aldiendako. Eta bere konplexotasun osoan, bebai oso polita dan operazio juridiko bada. Orduen, guazen boskatzera. Hitzarmen administratiboa sinatzea onartzea, Garaia Parke Teknologikoa ESEKOP, Gizabidea Fundazioaren eta Arrasateko Udalaren artekoaren alde, hau batez. Hogei baiezko. Ondo, 3. puntua. Iturripeko eremua eraldatzeko eta kiroldegi berria eraikitzeko proiektua onartu eta obrak kontratatzeko plegu tekniko eta administratiboak onartzea. Udalaren interesa da Iturripeko eremua eraldatzea eta bertan kiroldegi berri bat eraikitzea. Eremuaren eraldaketa sakon bat gauzatu nahi da. Gune urbano bat birnaturalizatuz, Aramaio ibaiari ibilgua itzuliz eta berdegune esanguratxo bat sortuz. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Iturripeko eremua eraldatzeko eta kiroldegi berria eraikitzeko obrak gauzatzeko proiektua onartzea. 2. Onartzea kontratatzeko espedientea. Administrazio klausula bereziak eta klausula teknikoen agiria. Horien ezaugarri nagusiak honako hauek dira. Kontratu mota obrak. Prozedura irekia esleipen irizpide anitzak erabiliz. Aurrekontua 24.881.212,49 euro. Egiteko epea 30 hilabete. 2. Aldez aurretik izapidetu ahal izango dira mailegu baten menpe dauden kontratuak. Eteteko baldintzapean esleituz. 4. Esleipen prozedura irekitzea. Hitzartzeak. Garazi Etxeberria. Oin bigarren puntua saltzea tokatzea jako pizkat, oinarte kiroldegi berria eraikitzeko proiektu idazteko lanetan ibili gara, eta oin ja
badakargu lizitazioa martxan jartzeko. Ordan, pixkat proiektuan jasotakoa eta asmoak kontatuko ditut, bai. Kiroldegia udalaren interesekoa da orokorrean Iturripeko eremua eraldatzea, eta alde batetik bertan kiroldegi berri bat eraikitzea, herritarrentzat, auzotarrentzat eta kirol elkartentzat azpiegitura berrisa eskainiko dauena, eta baitxabe eremuan beran eraldaketa sakon bat gauzatzea gura da. Gune urbano bat izatetik birnaturalizatutako eremu bat izatera pasatzera. Aramaio ibaian ibilgua itzuli eta berdegun esanguratsu bat sortu, bi helburu nagusikin. Batetik, auzoari eta auzotarrei kalitatezko espazio publiko bat eskaintzea, eta bestaldetik bizi dugun larrialdi klimatikoan aurrean eraginak apaltzen laguntzeko azpiegitura berde bat sortzea, berde eta urdina. Helburu honen atzetik joan da idatzi da proiektua, eta oinona dakargu lizitazioa obrak egin alizateko. Pixkat kirol proiektuari lotuta, aipatu ditugun helburu horreik gogoan izan da idatzi da proiektua bera batetik, kirol taldiekin elkarlanean klubentzako espazio bat sortu da, eta bestetik kirol bazkidei, herritarrei zituzten beharrei erantzuteko barne bildu ditu proiektu honek hainbat kontzeptu. Izan jakina da onaldetik Arrasateko kirol azpiegiturak zarkituta geratu diela, eta hori kontuan hartuta eta Iturripetik hasitza azpiegitura horrein berrikuntzan pauso garrantzitsu bat emutera goia zela ulertzen dugu. Beti kirol zerbitzuen deszentralizazioa ahaztu barik, eta kirol eremu finkoetatik edo azpiegitura itxizetatik haratago, kirol sailetik egin lanketa baten oinarrian, herrian zehar, kirol aske edo ez arautua jarduera fisikorako gehi zaudana, espazioak identifikatu eta honein aukerak aztertu die proiektua idatzi dan bitartean. Lanketa bikoitzonek bai ekartzen dagoena da, gure ustetan etorkizuneko musakolako kiroldeia birpentsatzea herritarrentzako eskaintza deszentralizatua eta Iturripeko kirol erabiltzaile eta klubi zuzendutako eremua kontuan neukitza, segurazki diseinu barri horrek beste nolakotasun bat eukiko dago, ezta. Iturripeko eremuan aurreikusitako kirol eskaintzai dagokionez, aipatzia eremu nagusizenak, 650 metro kuadro baino gehiagoko gimnasio bat aurreikusten da, kirol bazkidentzako erabilgarri egongo dana, bi kirol pista handi, bata bestean gainean kokatuko dienak, 1700 metro kuadrokoa bakoitza, kirol erabilerarako eta baitza ekitaldietarako aurreikusitako erabilera batekin, bi frontoi barri, horretako bat zabalik egongo dana, parkeari lotuta eta herritarren aisialdirako aurreikusita, erabilera anitzeko gelak jarduera gidatuak egiteko espazioak jasoko dituztenak, klubei begira 18 aldagela, kirol instalazio berezizak, tatamisa, gimnasio propioa eta biltegi propioa bai, eta kalerroko dromo bat eraikinetako fatxada baten kokatuko dana. Erabilera guzti horri barne biluko dituen eraikinak konsumoian ulukoa izango da, hori bazan proiektua idazterakoan premisatako bat. Diseinu inklusiboa eta irisgarria eukiko dauena, edo zen personantzako edo persona guztientzako pentsatuta dauena, eta genero berdintasuna idazketan bertan oinarrian euki dauena. Babesluko klimatiko gisabe pentsatuta dauela komentau dugu, bai kanpo espazioa bera, azkenean bero irla bezalako erabilera bat eukiko dauelako, baina baitxabe eraikina bera, eraikin barrukaldia babesleku klimatiko moduan pentsatu dan eraikin bat izan da. Hiriparkeari dagokionez, auzotarren aisialdirako espazio berri bezala aurreikusten da, eta bai beti azpimarratu izan duguna izan da, proiektu hau ez dela kiroldegi soil bat, esan dugun, ez da eraikin soil bat. Benetako eremuan eraldaketa bat planteatzen da proiektu honetan. Espazio artifizializatu batetik, gure aliketa naturalinera pasatzea izen da, helburuetako bat hasieratik proiektuan. Alde batetik, Aramaioko errekaren ibilgua berreskuratzeko asmoa dago eremuan zati baten,
zubi bat botatzea aurre ikusten da, eta gaur egun frontoiaren eskerparetak errekan beraino kajoian jarraipenak die, eta horreik eraiztean eremuan aurre ikusten den parkea errekaraino jaitsiko da, anfiteatro txiki bat sortuz errekaren kontra. Hemen bai aipatu, eta pleguetan alaxe jasota dau espezifikoki, uraren aurrean tramitazioa martxan daukagula, plan berezia aurkeztu gauenean azaldu jakon urari zein zan gure egitasmoa, eta plan berezia onartuta dau eta oso behionez ikusita dau, tramitazioa martxan daukagu, eta, bukatu behar dugu obrak ezingo ditugu hori baino lehen hasi noski, baina kontrasteak egin die sektoreko agintaritzakin eta ez da inolako aldaketa nabarmenik espero proiektuan hori plegutan espresuki jasota da. Bestetik, eremu osoak parkea izaera izango dau, zuhaitzak eta berdegune zabalak aurre ikusten die, biodibertsitatea sustatzeko diseinuak erabili die, eta baitxabe parkeak berak hainbat espazio aurre ikusten ditu, edo hainbat eremu, bai aizialdirako, bai ikasteko, kontuan eukita hor unibertsitatea aldamenean daukagula bertan, elkarrizketarako guneak, egoteko guneak sortzen die, eta baitxabe, kanpo espazio hortan, kirol ezberdinetarako aurre ikusten dien gune batzuk. Kalistenia gune bat, aur parke bat, gora hau aipatu dugun oleno aipatu dugun rokodromoa, doke petanka gune bat, tenis mairako gune bat, eta baitza eraikinak berak, ez dut lehen aipatu, baina eraikinak berak aurre ikusten dau taberna bat bere beko solairuan, eta taberna horrek eukiko dau kanpo espazioan terrazako katzeko aukera. Klima aldaketeari aurre itzeko eremua izango da sortuko dena, lehen komentu dute moruan, bero uarte efektua gutxitzeko diseinatutako espazioa izen da, muturreko bero egoeratan be, erosotasuna eta babesa bermatu ahal izango da Iturripeko parke honek. Eremu osoan urbanizazioa ingurumen erantzunkizuneko irizpideekin idatzi da, etorkizuneko ingurumen eta klima erronkei aurre itzeko eta azpiegitura berde eta urdina lehen etxiz. Badakizu, azpiegitura berdean plana idatzi dugula udalean eta hor jasotako irizpideak hemen be txartatu die. Lehen aipatu duten beste kontu bat, komentu dugu kirol sailetik hilabete batzuk badabatela lanean, hemen eskertu Mikeli indako lana, aitatasunean dau, baina lanketa bate bideratu daue kirol sailetik, ze izan be, gaur egun Iturripe kanpokaldean hainbat kirol egiteko espazioa badau, eta bizilagun eta herritarren aldetik proiektuakin adostasuna azaldu duzkoen hortan, galdera luzatu duzkoe, abar nun egingo dien kirol berri horreik, ez da, kirolgune berri horreik edo zein dan aurre ikuspena. Ordan, kirol zailetik kirol herria egitasmoan barruan, hainbat kirol espazio berri aurre ikusi die herrixen zier, plaza eta espazio ezberdinak rekuperatzeko, gaur egun erabilerarik ez daukatenak, edo erabilera xume xamarra daukaten espazioak, eta helburua hortan bikoitza izango litzak, ez? Alde batetik herri aktiboa sustatzea, ez hainbeste kirola arautu baten inguruan, baina bai jarduera fisikoa edo kirolaskearen kontzeptu horri lotuta, aire librean, eta beste alde batetik hirigintza ikuspegitik be erabilera txikia daukaten espazio horrek berreskuratzea. Herrian zehar kokatzen die, aipatu dugu hasieran dezentralizatzea badala helburua, ez gune bakar baten kokatzea kirola edo eriketa fisikoa baizik, eta gure herria luzetara zabaltzen da, eta luzetara hortan aprobetxatzea aldanik eta eremu gehienak, eta pixkat hortik egin da azterketa, ez? Batzordean Mikelek lehenengoko zirriborroa aurkeztu dau, sakontzelanetan jarraitzen daue departamentuan bertan, eta ekintza plana prestatzen danean, batzordean bertan azalduko da ekintzan planan nolakotasuna, eta elkarbanatuko dabe kirol talde, eta batez herritarrekin kirolaske hori gogoan. Idazketa irizbidei dagokionez, eta hemen igual bazan proiektu honen berezitasuna pixkate balixoan jartzea, kontuan izen die, gobernu honetatik behintzat bultzatu nahi izan ditugun hainbat balixo, bai hirigintza ikuspegitik, baina bai gizarte ikuspegi batetik bai, ez da. Alde batetik aipatu dugun abindabarrez espazioan bernatularizazioa eta berreskuratzea, eta azpiegitura berden planean jasoteko irizpideak jarraitu idatzi dan proiektu bat dau. Beste alde batetik mugikortasun planean jasotako mugikortasun jerarkia,
mugikortasuna lotutako azalpen guztietan gogoan jartzen duguna, lehenengo oinezkoa dela gogoraraziz, eta hortan ere montara oinez eta bizikletan gerturatzeko apostua eginda. Bizikletentzako aparkaleku estali seguruak aurreikusita bi eraikinen, gaur egun unibertsiadeko eraikina, liburutegia dauen, eta etorkizuneko kiroldegian eraikinan tartean. Eta ez da Sestrazpiko aparkalekurik jaso, ez da bai datu izan dugu batzordean, eta ulertzen dut bakoitzak bere planteamentua daukala. Bai gogorarazi aparkaleku disasorioen proposamena mugikortasun planak berak jasotzen dauela, eta mugikortasun planak aurre ikusten dagozun horretan aparkaleku disuasorio bat. Baina proiektu honetan ez da jaso Sestrazpiko aparkalekurik. Eta azkenik esan duguna, hirugarren hanka hori ez, genero berdintasuna, inklusibotasuna eta irisgarritasun unibertsala txertatu izana proiektuaren idazketan hasieratik. Proiektuaren idazketan hasieratik txertatu da, eta berari asko ebaluazio txosten bat jasotzen dau proiektuak berak. Proiektu idazleetatik aparte kanpo kontratazio bat egin dau proiektu idazleak, arkitekto batek egin dau azterketa, eta ebaluazio txosten horrek jasotzen dagoena da, proiektu honek herritarrengan izango dagoen eragina, bai erabilerari, kudeaketari eta pertzepzio sozialei lotuta. Postardaz definitu eta aztertu die, inklusibotasuna eta irisgarritasun unibertsala, zaintza lanak, segurtasuna eta intimitatea eta ongizatea bai individuala eta bai komunitarixua. Eta emandan txosten horrek azterketa egiten da atale saltan proiektukoa eta baitxabe etorkizuneko erabilera ikuspegi batetik, espazio horren erabilera ikuspegi batetik, hainbat gomendio luzatzen ditu. Eta, pixkate hori da, nik bai gure nauke bukatzea eskertuz oinartein dagoen lana bai, maiderrek lehen aipatu dau, bai permuta lantzerako orduan eta baitxabe proiektu hau idazterako orduan, proiektu hau hirigintzatik eraman da, arkitektuen gidaritzapean eindalako, baina udaleko sail ezberdinek parte hartu dago bertan, kiroletako teknikariak bilera guztietara etorri die, obratako eta zerbitzuetakoak etorri die, feminismo sailetik etorri da teknikaria, sail guztien ekarpenak jaso ditu, ordan eskartzea udal langile guzti indiko ekarpena, kirol klubei bai, azkenean kirol klubak hemen bakoitzak bere ikuskera dauka eta bere kirolaren defentsa eta proposamenak luzatu dituzte eta beinankak lurrean jarritza realismotik bideratzen lagundu daue proiektu hau, eta proiektu idaztzi dauen enpresari, buelta asko munditxoen proiektu bat izen da, garapen luzea auki dauen proiektu bat izen da, eta eskartzea be indako lana eta azaldu dauen prestutasuna. Eta bukatzeko pixkat obrei begira edo bagoia zela urratz bat ematen ez, ilizitazio luze bat jartzen da martzen, bakizue proiektu hau Europako proiektu badala, harmonizatutako lizitazio bat dauka, eta beraz, goikoa baino luzetxo izaten da. Eta espero dugu, horrak urtea bukatu baino lehen, azkenengo 3 hilabetean, astea orduan, bai pazientzi pixkat bihar ez dielako obrak hasiko, hori uste dano konstiente garela, baina batzutan nahi hortan, azkartzen nahi hortan, pazientzia eskatzea, prozedurak die, eta tamaino hontako inbertsio bat ez da egunero itzen. Eta, aipatzea, badaukagu ate berriak zabalduz, aru berriari ateak zabalduz izen zen kiroldegi honen lema, bai adieraztea uste dugula eraikinak dienien egiteko beste modu batzuk badazela. Eta hau erakusgarri izan leikela uste dugu. Bai, Ander Garai. Atzalde hon berrez da, noi? Legealdiko proiektu garrantzitsuena, esango nagoen izango danaren obrak esleitzeko prozesuan hasiera emango dutzago gaur, osoko bilkura hontan. Eta guk uste dugu 30 milioi eurotik gorako proiektu baterako prozesua lasai eta beharrezko denborak hartuta inbiar dala, eta daukogu sensazioa kasu honetan ez dala holan. Eta daukogu sensazio hori, espediente guztiak irakurritza,
txostenetan hori sentidu dugulako, txostenak irakurritza ez. Ze txosten guztietan agertzen da baietz, bai, betetzen dau, bai, baina. Danetan, dau bainaren bat, dau kondizionanteren bat. Ez? Kreditua ez dau, mailegua ez dau eskatuta, baina aurrera itzen dugu. Ez? Horre lehengo baina hori. Posible da, baina kreditua lortuko ez balitz, atzera bota biharko zen. Eta, esan dau garazik berak, baina proiektuan dokumentazio dana ez dau, uraken tramitazioa martxan dau, baina ez dau, amaituta. Eta martxan jarri behar dugu, lizitazioa amaituta egon gabe. Eta orduan horbe bai dau, ez, bai, aurrera egin daiteke, baina ez dau, amaituta. Orduan, ezingo gara obrakasi, hau izan arte, eta izateko ustedan bezala. Ze aldaketak badatoz, horrek konsekuentzia batzuk eukiko zabien, ez? Eta horregaitzi daukogu sensazioa horrelako proiektu garrantzi baterako, beharrezko denborak ez diela errespetau. Eta ez nabil esaten hemendik urte betera ekarri bizala lizitazioa. Eski igual hilebete, bi hilebetekin, askoz be sosegauta eta askoz bela zaizau ekarriko zan, eta beharrezko dokumentazioarekin, ez? Logikoa izango zan, eta gehiago esan duten moduan, legaldiko proiektu garrantzitsuena, eta 30 milioi eurotik gorako proiektu bat izango dana, dokumentazio dana eukita gero ona ekartzia. Gero sustorik ez eukitzeko ez. Eta, txostenak irakurtza, argi daukogu ondion falta diezela gauza batzuk ez. Eta hor badauko ez, pleguetan agertzen da, kontratua bertan bera geratu beharko balitz zein izango zan udalak ordaindu biharreko kalte ordaina ez. Aukera hori bai, badau bertan. Hori egiteko moduetatik ez, da gero, guk faltan botatzen dugu lurpeko aparkalekuak eraikitzia, beti esan dugu, azkenengo plenuan bai esan hauen, ez bakarrik aurre egungo arazo bateri irten bidea emateko, baizik eta etorkizuneko Uribe auzoa, Uribarri erguin gune hori irudikatzeko, zetoko kojaku irudikatzia, udalon eritoko kojaku irudikatzia, uste dugu aukera galdu bat izango dela bertan aparkalekuak ez eukitzia. Resumiruta, alde bozkatuko dugu proiektuarekin ados gazelako, guk jarri gauen martxan Kirola Azpiegituren mapa, eta da Kirola Azpiegituren maparen hasierako prozesua. Gainera uste dut behin martxan jarrita, udala jarri aldala Musakolako kiroldegiarekin buru belarri, beharra dauelako. Berdiseinatuta, berdimersionatuta, baina ez deigu naztu, Musakolako kiroldegian dauela kanpoko piztinak, dauzela barroko piztinak, dauzela tenis pistak, dauzela padel eskuaxeko pistak, dauela beste kantxa bat, beharrezkoa dana. Badaz, gune honetan egongo ez diezen beste infrastruktura batzuk beharrezkoa dela, eta jakina da, Musakolako kiroldegia patologia bat daukola, eta datorren urtean, 2007 urtean, 50 urte beteko dauela Gipuzkoako kiroldegirik sarrena orduan. Behin, hau martxan jarrita uste dugu buru belarri jarri aldala, udala kiroldegiko proiektua itzen, gainera zuen planian, gobernu planian argita garbi agertzen zen 2006 urtia izango zala Musakolako kiroldegiko proiektua egiteko urtia. Baina kritikoa gara prozesuakin esan duten moduan. Eta bereziki denborekin. Ze uste dut gaur ona ekartzen diezela, ekartzen dela dokumentu bat onargarria dana, legea betetzen dauena, baina ñabardura asko daukona eta ekarri alzala beste modu baten. Esan duten moduan alde bozkatuko dut, garazik eskerrak eman ditu departamentu ezberdinei, batzenaz, izugarrizko lana dauelako, hiru ez dituzu aipatu, nik aipatuko ditut, kontu hartzaietza, idazkaritza eta kontratazioa, bereziki ze ñabardura guzti horiek hemen egon da,
Zerbait geizki gertatzen bada, gutxienez juridikoki udala babestua geratzeko esfortzua egin dago eta pleguetan hori agertzen da. Eskerrik asko. Aritz Murua, edo aibarkatu Joana Sánchez. Baiolan atzaldeon guztioi. Bueno, udalak arrasatearrei aisialdiaz eta kirolaz gozatzeko eskainiko dizkien zerbitzuen hobekuntza onartzea denez gaurko helburua, Soeko udal taldeak eraldaketa honen alde bozkatuko du, etorkizuneko arrasate baten alde. Arrasate moderno bat, kalitatezko azpiegiturekin auzotar guztien gana iritsiko dena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eba Gurozu berbain, Garas Etxeberria. Bueno, ez nazartuko buelta eskartzen da barriro be aldeko boska. Ostras, Ander, nire sailak, nire arloko sailak aztu dituten hortan idazkaritzako kide zerbitzu berezietan egonda, eskertzia, gogoraraztia sail horrei falta jatela. Sail horrei barik, eta da pixkat apologia, sail horrei barik udalak ez dau funtzionatzen da askotan astu itxajako. Ordan, batzen az zure esker plusari. Besti lotuta, ez noia guztote eman ditugula azalpenak luze proiektuaren inguruan, txostenetan bainak daz, baina bai horrek bere infrentzua daukate bai legian eta bai beste txostenetan, beraz txosten batak bestiari lotuta daz. Eta besterik gehitzeko ez, Kirolerria proiektuan inguruan, igual bai esan, udal hontan aldatzen doian einean gobernua ez dela eten bat egoten proiektutan. Ulertzen dut, zuek gobernuan sartu zinetenean, martxan zen euskaten proiektu batzuk jaso zen itxuzten, eta aurrera eraman zen itxuzten, eta guk jaso ditugun beste proiektu eta egitasmo batzuk be, lanketan eta aurrera eramaten jarraitu dugu. Ordan, hori besterik ez. Baina eskartzakin bukatzean nahi dut ustut egin den lana oso ondisa dela. Udala esango dut, udal langileak eta hola ez dut inorraztuko danoi eskarrak ematea, besteik ez. Ados, boskatzera pasatuko gara. Iturrepeko eremua eraldatzeko eta kiroldegi berria eraikitzeko proiektua onartu eta obrak kontratatzeko plegu teknikoak eta administratiboak onartzea. Onartzearen alde? Hogei baiezko. Aho batez. Laugarren puntua, zirkulazioa eta herribarruko bideen erabilei buruzko udal ordenantzaren hasierako onespena ematea. 2025ko urriaren 30ean alkateak erabaki zuen legeak finkatutako kontsulta publikoa egitea. Ekarpenak jasotzeko udalaren web orrian espazio bat ahalbideratu zen, eta emandako epean 40 ekarpen jaso ziren. Gerora, ordenantzaren dokumentua prestatu dute udal zerbitzu teknikoek. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako proposatzen du. Bat, onartzea hasiera baten udal ordenantza, zirkulazioari eta herri barruko bideen erabilerei buruzkoa. Bi, jendaurrean erakustea 30 egunean, iragarkiak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik hasita. Interesdunek, bidezkotza jotzen dituzten alegazioak eta iradokizunak egin ditzaten. Aldi berean, ordenantzaren testua udalaren web orrian ikusgai egongo da. Jendaurreko erakustaldian erreklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu ezean, behin betiko onartutzat joko da ordenantza, udalbatzarrak akordiorik hartzeko premiarik gabe. Hitzartzeak? Garas Etxeberria jarraituko orden berdina. Garas Etxeberria? Hemen azalpen txiki batzuk beste larri leo barik. Batzordetik pasada, eta batzordetik onartuta dator, udal ordenantza zirkulazioa eta herri barruan bideen erabilerari buruzko udal ordenantza bera, testu oinarrian udaltzaingotik eta bide mugikortasunari lotutako irizpideekin landu zen, ulerterrez egiteko nahian, eta horretiazko kontsultetan 40 ekarpen jaso die, ekarpen horreik
ia gehienak barnebiltzen die edo jasotzen ditu idazkera honek, hemen aurkezten dugun idazkera honek. Hemen be, aipatzea bakarrik filosofia pixkat ordenantzana, badala oinezkoen lehentasuna, lehenengo oinezkoa jartzen ditugulako beti, mugikortasun berrizak arautzia, bizikleta eta patinete elektronikoei lotutako araudi zehatza dakarrelako, trafikoaren antolaketa, eta bide segurtasuna batez be ikastetxen inguruan eta istripuak prebenitzeko eremu guztietan. Azken atal moduan ordenantzak zehapen eta isunen atal bat be badauka. Pixkate azaltzea, lehengo gunean azaldu gitzuen honen ondinorakoak, baina prozedurari lotuta aklarazio batzuk ematea. Ona dakargu hasieraz onartzera ordenantza hau, ordenantza onartzen danetik boletinera bialduko da, eta 30 egun jendaurrean egongo da, azken aldean pixka kostatzen dabil boletinean gauzak argitaratzea, ordan aurre ikuspena izango da 30 egunak abilak die, lan egunak die, ordan hilabete eta erdi pasa izaten da, iritsiko ginak jendaurreko epealdi hori bukatuta maiatza erdi aldera edo, eta hor aztertuko genituzke aurkezten dien alegazio guztiak. Beraz, ulertzen dugu uztaileko plenoan egongo ginakela behin betiko onartzeko moduan testua. Bai gure geuke, eta batez be ikusita zehapenak eta isunak dakarren testu badala, eta gure mugitzeko moduetan aldaketak ekarriko dituen testu badala, batez be espazioen erabilera lotuta, hau da, oinezkoak ezingo die bidegorretik joan, eta patineteak ezingo die espaloitik joan, eta ordan espadau bidegorririk kaltzadatik joan beharko die, ordan badakartxip aldaketa bat, eta baita oinezkoen eremuen erabileran be, gaur egun indarrean dagoena mantentzen da ina handi baten, baina esan moduan zehapen eta isune araudi berri bat badakar, irailean mugikortasun asteari lotuta indarrean sartu baino lehen, behin betiko argitalpena behar du behaldarako berriro boletinera, eta hor, 15 lagun egunetako epea egoten dalako indarrean sartzeko, pixkat herritarrei azaldu zer jasotzen den ordenantzan, eran didaktiko baten, etxietara banatuko da informazioa, idea hori daukagu, eta udaltzaina buruarekin hitz egin da, saio irekiak antolatzeko aurreikuspena badaukagu, ordenantza bera herritarrei azaltzeko. Modu zuzenean, udaltzainen partetik galderak egiteko eta erantzuna jasotzeko aukera edukitzeko. Bizkat kronograma hori azaldu, nik uste bestela ordenantza nahiko azaldu dela batzordean, eta jende horrean jarteko danontan herritarren eskura geratuko da. Ados. Aritz Murua. Eskerrik asko. Arratsalde on denoi. En primer lugar, estamos de acuerdo en dicha ordenanza, pero el hecho que ocurrió hace un par de meses en los que un patinete arrolló y mató a la mascota de nuestra compañera es por lo que hemos agilizado la petición de la ejecución de esta ordenanza, que mejorará las relaciones entre personas y vehículos en nuestra localidad. Así se evitarán accidentes y situaciones no deseadas. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aritz. Ander Garai? Taldeon berriz. Heldu da, eguna, behingoz ordenantza honei hasierako onarpena emateko. 2025 urteko urrian izen zen eskatu behar izan gauen martxan jartzeko ordenantza hau, bereziki patinetiekin eta bizikleta elektrikoekin egoten zabilen ezin egonagatik. Prozesuan aurre fazian, 2025ko azaroan, EAJak 15 proposamen sartu zauen ordenantza honetan sartzeko, eta ez dutenak esango, baina bestiak beste zazen, patinetiak kaskuekin ezin zara zirkulatu, kaskuak, musika kaskuak esan nahi dugu, 2 pertsona ezin ziela batera jun mugikortasun pertsonaleko ibilgailuan, oinezko bidietan eta bide konpartituetan ezin zala patinete elektrikoan eta bizikleta elektrikoan ibili. Holan, 15 proposamenetara arte ez.
guztixak ulertzen gauen arrasate harren segurtasuna bermatu eta kaletik lasai ibiltzeko ziela, eta pertsona ezberdinei entzun eta beste herri batzutako eredua aztertuz, proposamen horiek aurre fase horretan egin gauen ja, ez. Hortik denbora batera, udal gobernuak aurkeztu zuzkun lehengoko proposamena, eta hasieratik eskatutako gauza batzuk basazen beste batzun falta ikusi gauen eta ez gauen ikusten oso osatua zauenik momentu hartan lehenengo zirriborro hori, eta horregaitzik beste bederatzi proposamen helarazi zotzagun sailari, bigarren zirriborroan, gaur onartzera ekartzen dauen definitiboan txertatuak izateko, ez? Eta hor bai, pizkat, esango dut, aurikularren kontua bai berriro bezkatzen gauen, faltan botatzen gauela ez egoti, aurikularrekin ezin zela jun. Espan loi oinezkoentzako gune plazetan, parkietan eta lorategietan debekatuta zauela mugikortasun pertsonaleko ibilgailuakin zirkulatzia, eta gainera horietan jeitxin bizara ibilgailutik eta eskuan eraman behar zala. Bizikleta bideetan guk eskatzen gauen 25 km ordutik 10 km ordutara bajatzia abiadura, arrasateko alde zaharrean debekatzia mugikortasun pertsonaleko ibilgailuak zirkulatzia, mugikortasun pertsonaleko ibilgailuak horretarako prestatutako lekuetan eta motozikletak eta bizikletetako lekuetan aparkau behar ziela, azeretan ezin zila aparkau, patinete elektrikoak ezingo diela zuaitzetan eta landaretan lotu, bizikleta elektrikoi ezingo diela ibili ez goinezko guneetan, ez parkietan, ez lorategietan, arau aste harinak 50 euroko izuna jartzen zabien guk 100 eurora arte igotzia eskatzen gauen, eta gero 1000 euroko izunarekin beste bi araua uste proposatzen gauen ez. Eta horrekin lortu nahi gauen askoz be zehatzaua eta seguru gaua zan ordenantza bat lortzia, eta esan beharra dugu lortu dugula. Gure proposamen gehienak onartu diesela, eta EAJ-ari esker ordenantza askoz bezehatzaua eta arrasaterrentzat seguru haua izango dan ordenantza bat eukiko dugula ez. Eta hori honi izango da arrasatearrentzat ez. Oina hasierako onarpena emango jako, esan daugaraziko 50 egunez alegazioak jartzeko aukera egongo dela, efectivamente dependemos del boletín, orduan horren arabera aukera egongo da ustaierako beranduenez, ekainerako bai egonalko da aukera eramateko eta hor definitiboki onartzeko ordenantza hau. Eta ez badaz alegazioak automatikoki amaitzen danean periodua automatikoki onartua egongo da eta eskertzen dut niabardura gero esan dozuna garazi, ze prensan irakurri gauenean gero iraiera arte etxala aplikatzen hasiko, ordenantza hau onartzen danetik aurrera aplikatu behar da. Orduan onartzen bada ekainean aplikatu beharko da, onartzen bada ustailean aplikatu beharko da. Orduan sentsibilizazio kanpaina hori izan beharko da onartzen danetik aurrera. Izaten bada iraileko mugikortasun astea aprobetxau deike, baina ekainean bada ulertzen dugu ekainean bertan enbiko dela sentsibilizazio kanpaina eta ja aplikatzen hasi eskaera badaukalian eta insegurtasun bat bai ibiltzerakoan eta nik uste dut horretarako beharrezkoa da aplikatzea bai. Esan dut guztizia gaitzik, EAJak alde bozkatuko da. Eskerrik asko. Garazi Etxeberria. Ni baina bardura pare bat. Bukaeratik hasiko naz, indarrean sartzen da testu osoa boletinean argitaratu eta 15 egun pasa eta gero. Orduan, horbe boletinean pendiente egongo gara. Eta beste kontu pare bat, urrian, 2005ko urrian eskaera iritsi izan orduko, udaltzaingotik lanketa honekin eta idazketa honekin bazebitzen. Orduan, batzordera eraman gauen lehenengoko testuan gainean egin die ekarpenak. Testu horretan jaso die hainbat ekarpen, zuk aipatu dituzun asko jasota zen ja, eta beste asko ulertu zen ezala beharrezko jasotzea araudi orokorrean jasota da zelako. Ordenantzak arautzen dago herri barruko mugikortasuna, baina horren gainetik hainbat araudi da, eta araudi horreik aplikagarri die guk ordenantzan jasota edukiala ez. Horregatik egingo dan sozializazio kanpaina horretan pixkat jasoko da araudi orokorra be,
herritarrari ze arauditatik datorkixon agindua, segurazki etxako larrien porta azkenean berak badaki bete behar badaukala, eta bete behar hori batan aurrean, bestean aurrean bete beharko dago, ez da. Esan bezala, jaso die batzuk modu ulertaraz baten edo ulertaraz hau baten jasota geratu die, beste batzuk ez die jaso ez hilako bideragarri ikusten, adibidez patinetien debekua aldezarrean garbi esan zan ezin zala beste ibilgailu batzuk mugitzeko aukera badaukaten heinean ortegi hortan posible zalako, eta olako puntu batzuk badaz. Nik beti eskertu ditut ekarpenak eta eskartzen jarraituko dut, uste dutelako danon artean likatzen ditugula eta hobetzen ditugula egindako lanketak. Baina, nabarduratxo bi horrek. Bai? Ez duzu esar gehiago esan behar. Bale, orduan pasatuko gara bozkatzera. Zirkulazioari eta herri barruko bideen erabilerei buruzko udal ordenantzaren hasierako onespena ematea. Honen alde? 20 baiezko. Aho batez, onartzen da. Ze 5. puntua alkatearen erabakien berri ematea, eta galdera eta eskaerak. Galdera eta eskaerarik? Osoko bilkura bukatzen da, puntu guztietan, aho batez onartutako puntuekin. Zorionak.